eta zatiketa. Jauna bideo batera deitzen nauzu. Ez da baidatik urrun, zatitzen duen guztitik urrun. Bio berri bat eratu nahi duzu nian. Bilatu bakean bizitzen, mundu guztiarekin ez utzi gabe. Eramazu jaunariak egin zaio bizitza. Santutasuna da bihotzaren bidea. Bilatu jainkoaren bakea. Denetarik eraldatzen du, begiak aldatzen dizkigu. Bizi gaitezen berarentzat, egiatasunean. Elkarrekin ibili betirako bidean. Ez da erraza iraimena barkatzea, baina zure espirituak berritzen nau. Indarra eta grazia ematen dizkidazu, beste modu batean bizitzeko, beretan baitatzeko.